Izugarrizko orea eta erantzukizuna da sailburu kargu hau hartzea gaur. Industria, energi trantsizioa eta jasangarritasuna esparruetan erronka handiak bizi ditugun honetan. Industria da Euskadiren indarra. Kalitatezko enpleguaren iturri eta gure lehiakortasunaren ardatza da. Industria da gure etorkizuneko apustua. Momentu honetan, Europak berpizkunde industrial bat bizi du eta guk lidergoa hartzeko aukera dugu. Anbizio hau, garapen industrialerako 2028 planean islatuko dugu. Trantsizio energetikoa eta aldaketa klimatikoaren legeren edukiak garaitzen jarraituko dugu. Energia eraginkortasuna hobetzeko gure industrian inbertsioak eginez. Energia berriztagarrien garapena arinduz eta gure biodibertsitatea berreskuratuz.